Irisgarritasun kognitiboa, egin bat erronkarekin. Irisgarritasun kognitiboa funtsezko eskubidea eta laguntza da adimen desgaitasuna, garuneko paralisia eta autismoaren espektroko nahasmenduak dituzten ikasleentzat. Ikaskuntzarako oztopoak murrizten ditu eta parte hartzea errazten du. Irisgarritasun kognitiboak mundua ulerterrazagoa egiten du. Erraz ulertzeko eta komunikatzeko aukera ematen duten inguruneek, jarduerek, zerbitzuek, objektuek eta gailuek duten ezaugarria da. Hori, testu idatziei aplikatzen zaienean, irakurketa erraza esaten diogu. Eskola ingurunea labirinto bat izan daiteke desgaitasunen bat duten ikasleentzat. Irakasleek oztopoak gainditzeko eta aurrera egiteko estrategiak susta ditzakete. Garrantzitsua da irudimentsuak eta malguak izatea eta irakaskuntza estiloa ikasleen beharretara egokitzea. Gainera, baliagarria da pertsona bakoitzak nola ikasten duen ikustea. Metodologiak eta materialak egokitzea beste erronka bat da irakasleentzat. Zer egin dezakegu? Profesional irisgarriak izan gaitezke. Profesional irisgarri batek bere ikasleak baloratzen ditu, giro ona sortzen du, entzun egiten du, hizkera erraza erabiltzen du eta astiro hitz egiten du. Pertsona bakoitzaren erritmoa errespetatzen du. Profesional irisgarri batek ikaskuntza errazteko hainbat baliabide eskaintzen ditu, praktikaren bidez irakasten du eta ikasleen arteko laguntza sustatzen du. Ingurune irisgarriak eraikitzeko ezinbestekoak dira berrikuntza eta lankidetza. Irisgarritasun kognitiboak espazioak ere aintzat hartzen ditu. Ondo egituratutako ingurune batek pertsonen autonomia bultzatzen du. Seinale argiak, piktogramak, koloreak, planoak eta irudiak espazioak ulergarriago egiten laguntzen duten baliabideak dira. Ikasgelan laneko arloak bereiz daitezke eta ikasleak lekurik egokienean jarri. Planifikatzea eta egituratzea funtsezkoak dira gela inklusiboagoak lortzeko. Gogoratu irakurketa erraza irisgarritasun kognitiboko tresna bat dela. Dokumentuak egiteko, jarraibideak eta gomendioak jasotzen dituen irakurketa errazeko une arau bat dago. Estrategia batzuek irisgarritasun kognitiboa sustatzen laguntzen dute. Besteak beste, eduki bakoitzerako aukera desberdinak eskaintzea, informazioa modu egituratuan eta sekuentziatuan ematea, zereginak sinplifikatzea eta autonomia sustatzen duten ikaskuntzak lehenestea. Funtsezkoa da ikasle guztiek jardueretan parte har dezaten sustatzea eta ikaskuntza erraztuko duten metodologiak aplikatzea. Eskoletan, irisgarritasun kognitiboa sustatzeak hezkuntza inklusiboagoa bultzatzen du. Bat egiten alduzu gure erronkarekin? Egin bat erronkarekin gidak PDF formatuan deskargatu ditzakezu gure webgunetik febas.org.